hamarkadetan errepresioaren funtzio politikoa nabarmenki areagotu dela esan dezakegu ez, eta bereziki ezker abertzalearen kontrako errepresioak bi helbururi erantzuten diola esan dezakegu ez, alde batetik beldurra, etxipena eta ezina sortzea, baina bereziki ezker abertzalearen eskaintza politikoa deusestatzea dauka helburu ez. Alde batetik ezker abertzaleak egungo egoerari alternatiba emateko proposamena duelako, eta bestetik proiektu politiko bat duelako, eta baita hori gauzatzeko bidea ere bai ez. Errepresioa baliatzeaz aparte, hemen Kristo Guztiak Dauzka planak Euskal Herrirako ez, ikusten dugu Nafarroan UPNek eta PSNek itun estrategikoa sinatu dutela 10 urtetarako, nolabait gure dirua baliatu zeuren mesedetara, bestalde Lapurdi Baxi Nafarroa eta Siberuan jendartearen aurrean proposamenekin ateratzaren beharra ikusita País Basque 2020 plana aurkeztu dute, eta azkenik erkidego autonomoan Ibarretxek elkarrizketa, kontsulta eta horrelako hitzak nola baliatzen dituen botereari eutsi nahian ez. Ikusten dugu hori dena zirko hutsa dela, zirko hutsa benetako oinarri heltzen ez dielako, konstituzioa eta Frantziar Errepublikaren baitan egiten dituzten proposamen guztiak iruzurra direla dakitelako, eta bueno, neurri batean UMP, UPN eta PSOE estatu handien proiektuaren baitan jarraitzeko egiten dute, baina PNVek berdinagatik ez, negoziagatik eta boterea eutsi asmoz. Ikusten duguna da, eta esperientziak erakusten du, Espainiar Konstituzio eta Frantziar Errepublikaren baitako proposamen guztiak egiten dituztela beraien poltronak mantentzeko eta herri hau kondenatzeko estatu zapaltzaileekin bizi duen gatazkara ez. Mahai gainean dago herri honentzako herritarrentzat eta herri honentzako herritarren beharrei erantzuten dion proposamena, autonomia eta erabakiaren proposamena, jendarteak dituen beharrak asetzen dituena, alde batetik Konstituzio eta Errepublikaren mugaltzatzen duelako, beste alde batetik egungo egoera administratibotik abiatzen delako, bi autonomien proposamena eginez, eta azkenik egoera demokratikoa ekartzen duelako herri honetara ez, proiektu politiko guztia gauzagarri egiten dituelako. Orduan hori da ezker abertzaleak mahai gainean jarri duen proposamena, eta proposamen hori jartzen du mahai gainean borondate politikoa daukalako egungo egoera gainditzeko, eta ikusten duelako proposamen horrekin gatazka konponbidean jarri eta independentziaren proiektua, gure proiektua ahalbidetzen duela ez. Eta proposamen demokratiko eta eskaintza demokratiko hori da represioaren bidez etengabe kolpatzen ari dutena. Egungo legalitate hori, inposatu digutena azken urte guztietan da ikusi duguna ze ondori ditun, horren baitan aritzea gaur egun herri honi etorkizuna aukatzea da. Eta hori gaindituko duen proposamenen alde, aritzea da, benetan konponbideren alde kokatzea. Beraz, zer egingo du gazte independentistak, fartxa guzti hori desenmaskaratu eta benetan herri honetan eman behar den aldaketa parametro demokratikoetan eta herritarren nahiaren arabera emateko. Udaran hasiko dugun dinamika hau eta ikasturtean zehar ere garatuko dena kokatzen dugu batetik, lehenbizi Euskal Estatu Sozialistaren proiektu hori gauzatzeko bidean. Gaurdanik, eta ikusi dugu azkeneko hamarkadetan, ikusten dugu egunero, gaurdanik eraiki daitekela Euskal Herri berri hori. Posible da eraikitzea erakutsi du eraiki daitekela, eta gainera, bide horretan egin ditugun urratsekin lortzen dugu muga horiek, orain arte legalitateren bidez ezarri zaizkigun muga horiek altxatzen joatea ez. Inork ez ezala esan, herri honen lortu dituen aurrerapenak legalitate horri esker izan denik, hori gezurra da. Gezur borobila gainera. Legalitate horrek beti bete duen funtzio izan da herri honen garapena ukatzea. Baina herriaren lanari esker, herritar denok, konpromiso maila ezberdinez, herrigintzan egin dugun lanari esker, gure proiektu politiko hori gauzatzeko bidean egin dugun lanari esker, topi horiek altxatzen ari gara, adibidez hezkuntza sistema nazionalaren alde ari direnek. Euren dinamika garatu ahala, erakusten dute sistema hori gauzatzeko topeak nun ematen diren eta topeak egungo estatuen administrazioetan ematen dira, herri honen zatikitan ematen dira, bukapen horretan ematen da. Ez beraz, lehenengo lan ildoa da ondia hartuko duguna izango da, hori Euskal Estatu Sozialistaren bidean, indarra batzen jarraitzea eta eguneroko lanean biharko Euskal Herri hori gaurdanik eraikitzea. Baina esaten genuen bezala,
hori oztopatzeko herri honi ate guztiak ixteko, ikaragarrizko zirko mediatikoa sortu dute. Boterearen beroan hazi eta bizi diren guztiek ikaragarrizko zirkoa montatu dute. Eta horregatik ezinbestekoa da, herri honetan sinisten duen orok, zirko horren aurkako dinamika zehaz bat garatzea, eta ezinezko egitea, aritze hitz egiten, erabakiaz eta herritarren borondateaz, eta momentu horretan berean aritzea herri honen aurkako iruzur bat prestatzen. Hori onartezina da, ezin dugu onartu. Beraz, Euskal Herria ez dagoela salgai, eta ez diegula utziko saltzen berriz Euskal Herria, euren poltronak eta euren diruak eta euren negozioak mantentzearen truke argi jakin behar dute, bai goiko zuzendaritzan dabiltzanek, eta bai euren epelean, negozio horien beroan ibili nahi duten guztie. Beraz, herrietan eta leku guztietan garatuko dugu ere dinamika bat, iruzur hori ezinezko egiteko, eta iruzur horren alde ari direnek, jakin dezaten ez diegula onartuko halakorik 2008an Euskal Herrian. Noski orain uda da, udagiroan gaude, zapiak ere festatakoa jarrita ditugu, beraz, ezin duka, gazteontzat uda jaigirozko garaiba dela, eta lehen Ainarak esaten zuen, ez da ere panorama beltza, ari dira, dena etorkizun beltz bat jarri nahian, negia da egoera politikoak baldintza positiboa dituela, errenetan sinisten dugun guztiontzat. Beraz, udagaraia baliatuko dugu jaia egiteko noski, ospatzeko asko dugulako, aldaketa garai batera ekarri dugulako Euskal Herria, beraz, bai jairako eta bai borrokatzeko aukera izango dugu udantzear, gure dinamika batez ere herrietan garatutako gaztegun mobilizazio eta ekimenetan gauzatuko dugu, ikusten dugulako aldugula, badugu proposamen politiko bat ahalbidetzen duena gatazka gaindituta gainera gure proiektu politikoa gauzatzea, badugu herri honi eskintzeko proiektu politiko bat, eta batez ere, eta ezinbestean, badugu borrokatzeko gogoa, borrokatzeko grina, eta bestelako etorkizun batekin lan egiteko eta amesteko gogo hori, ez? Urriaren 25ean independentzia eguna deitzen dugu gazte independentistok, aurrerago zehaztuko dugu zer izango den, baina ja aurreratu dezakeguna 7 Euskal Herrialdetan, bakoitzak bizi duen errealitatetik, bakoitzak lantzen duen borroketatik, bestelako Euskal Herri bat, Euskal Estatu Sozialista bat eraikitzeko bidean egun garrantzitsu bat izango dela, eta egun horretan zatiketa ez onartu, menpekotasuna ez onartu, ukapena ez onartu, eta bestelako herri bat eraikitzeko prest gauden gazte independentistok batuko gara. Beraz, azkenik, nahi genieke dei egin euskal gazte guztiei, badakigula polizia inoiz baino gertuago eta atzetik eta mehatxatzen eta beldurra sortu nahian hor daukagula, eguneroko ogi bilakatu zaizkigula poliziaren eraso horiek, baina ez dutela lortzen horrekin beldurtzea, eta uste badute etengo dutela hartu dugun borrokaren lekukoa oso oker dabiltzala, ez? Askatasuna lortzeko modu bakarra, konpromisoa, lana, eguneroko borrokarako grin hori da, bakoitzak bere eremuan, bere konpromiso mailan, bakoitzak alduen moduan, baina denak ontzi berean, esan genuelako lezon gazte topagunean, etorkizunak izen bakarra duela eta hori independentzia dela. Eta gaur 2008ko solstizian edo udara pasatzen ari garen egun honetan ere berretsi behar dugu mezu hori, badugulako nahikoa indar da nahikoa kemen hori lortzeko, beraz gazte guztiei antolatzen da borrokatzen jarraitzeko deia egin nahi genieke, herri berri bat piztera guazelako.